Bilbon lehenengo euskal mesak, ni hasi nituen, ez da, Errekaldeko zeretan, eskola piotan, eta jakina Bilbo guztian euskal mesarik etzan emoten. Orduan esaten zanez, 35.000 baino gehiago ziren euskeraz berba egiten ebenak, ez da? Orduan, hilean behin, gainera, hilaren lehenengo ostiral edo barikutan eitzen gendu mesa hori, eta jakina Bilboko euskalduna, pizka gogor xamarra gainera, alkartzen ziren, arrisko handikoa zan hori. Dori ez genduan isilpian egiten, gotzainaren baimenak geunkan horretarako. Baina jakina, bai gotzainak eta bai nik eta bai beste guztiak beti presioak egoten dira, ez da, ingurutik ukondoak egoten dira hor, ez daitela sartu hori, edo ez daitela honek ez daiela indarrik hartu, eta jakina, denuntziak egoten ziren orduan. Las misas en euskara fueron, sin embargo, durante años, por un lado, una forma de rebeldía contra la marginación de una lengua por parte de la jerarquía en la que muchos vascos se dirigían a Dios. Por otro, motivo de recelos por parte de los jerarcas del franquismo. Una misa en lengua vasca era algo más que un acto religioso.